Zuokin guztiokin, maialen iriarte, Gipuzkoako Euskal Herria Bilduren, bozera mailea. Egun augustio iza eskerrik asko, mila aldiz esango dizuet eta ez naiz eskatuko, baina plazerra da beti zuekin elkartzea. Plazerra da Euskal Herria Bilduren komunitatearekin elkartzea eta gure egitasmo eta gure proiektu politikoa zein ongi sustraituta dagoen ikustea. Eta oso aukera polita dugu Euskal Herria Bilduk egingo duen irugarren kongresu honen hausnarketa hasi e, dugun honetan. Eta benetan, uste dut oso aberazgarria izan dela orain artekoa, eta datozen ilabeteek hilabeteek ere emango digutela ikasteko, emango digutela usnartzeko, eta ikasiko digutela gure bidea hobeto egiteko, eta herritarrako hobeto zaintzeko bideak zeintzuk diren hautatzeko hainbat eta hainbat erraminta. Zenbat garen, zenbat dugun aportatzeko eta ze, ze ilusio daukagun gutako bakoitzak egiten ari garen horrekin. Ez da beti erraza ilusioarekin naritzea, egunez egun zaitasunak eta egunez egun badauzkagulako, bueno bak, aurrera teratzea kostatzen diren hainbat eta hainbat kontu, baina ilusioz eta sinistuta egiten dugun horretan eta maitatuz herri hau ari gara, herri hau toki batera ematen eta konfiantza horrekin Aurrera egingo dugu lasai asko zutunik bait gaude zutunik beinola, elkartu ginen ameslariok zutunik gaude utopia desiatzen dugunok zutunik gaude askatasuna maite dugunok zutunik gaude eta ezkerreko soberanista eta independentistak zutik eta irripartzu gaude Izan ere, esango nuke pozik egoteko arrazoiak baditugula. Arrakastaren ondorio den proiektu politiko baten militante garen tamainan, uste dut pozik egoteko arrazoia badaukagula. Eta irribarre batekin eguneroko lanari ekiteko grina ematen digula horrek guztiak. Izan ere, egunero egiten diogu burua, gure buruari galdera hau ezta izan ere bal dago herri honen askatasuna eta birtan bizi den jendearen aldeko duintasunaren alde lana egitea baina gauza ederragorik eta gauza pozgarriagorik ba nik nare buruari gerantzuten diotenean pentsatzen dute ez dagoela oberik ez dagoela da gauza duina horik eta ederragorik gure aurrekoek egin zuten bezala eta gure ondorengoi utzi nahi diegulako ariketa honetan segitzen dugu eta ariketa honetan segitzea tokatzen zaigu. Eguneroko urrats txikiek, txikiak diruditen arren, gero gauza hundiak eta bidea mankorra urratu arazten digut Eta atzera begiratzea nahikoa dugu, herri ikuspegiz jakitearen ondorioz, herri honetan azken markadan zenbat gauza lortzea egitea lortu dugun konprobatzeko. Eta esango nuke arro egoteko motiboak badauzkagula. Arrogoen egoteko motiboak dauzkagu lortu baitugu beste hainbat gauzaren artean elkarrizketa eta elkarrizketa politikoa benetan gauza garrantzitsuetan zentratzea. Eta zeintzuk dira gauza garrantzitsuak herritarrek aldatrikatzen dituzten gauzak, herritarrek behar dituzten gauzak asko kosta zaiguona iristea. Izan ere Kontrako interes asko ere egon baitira, baina sarritan esaten dugun bezala, ez da ezina ez ekina ez egina iritsi gara onaino eta gaur uka ezina ez da eta oso konpartitua da aldaketa behar dutela politika publikoek naita nahi ez aldaketa behar dutela politika publikoek. Uka dan bezala, erri honek estatus politiko berri bat behar duela. Eta uka dela ez dugu esaten Euskal Herria bildukoak, edo Euskal Herria bilduko betaurrekoak jarri ditugulako gure plantea bentuetatik, Gipuzkoan herritarrek adierazi digutelako ziklo elektoral honetan guztian beharrezkoa dela bai bat eta bai bestea. Baina ez digute adierazi momentu batean edo bestean bakarrik ekintza aktibo bat egin dute eta bozkatu egin dute eta bozka horren bidez esaten digute politika publikoak aldatu egin behar direla eta herri honek estatus berri bat behar duela bere etorkizunari aurre egiteko. Hori herritarrek esan digute. Erritarrak eta beraien beharrak jarri ditugu gure ekintza politikoan, jarri ditugu gure agenda politikoaren erdian, orain inorkeztu zalantzan jartzen zaintzari buruz itzegin behar dugunik, spaldi itzegin behar genuen zaintzaz bagenek hilako zeintzen aurrez aurre genuen e, piramide demogra e, demografikoa, orain inorkeztu zalantzan jartzen, orain ez du inork zalantzan jartzen gazteek emanzipatzeko dituzten egoera prekarioak zeintzuk diren, orain inorkeztu zalantzan jartzen, etxe bizitzaz itzegin behar danik, orain ez du inork zalantzan jartzen krisi klimatikoaz itzegin behar dugunik. Urtez, urte, zurte, egunero, egunero, errepikatu ditugun gauza, horiek guztiak agenda politikoaren erdigunean daude kooperazioz eta elkarlanean egin ditugu eta lorpenak ere baditugu eta lorpen hoiek aipatzekotan aipatuko nuke adibidez Gipuzkoan azken hilabeteetan lortu ditugunak Uste dut garrantzitsua dela fiskalitatearen inguruan lortu dugun oinarrizko akordio bat eta horretarako egin dugun lan itzela fiskalidadea justuagoa, progresiboagoa izan dadin, eta aberastasuna guzion artean hobeto banatu dadin. Eta uste dut garrantzitsua izan dela, gipuzkoan azken hilabeteotan abertzaleen artean lortu dugun akordioa handia, erri honek estatus berri bat behar duela aldarrikatzeko. Gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugula aldarrikatzeko. Eta iruditzen zait, hori horrela izan da, aukera berriak ere badauzkagula. Eta orain aukerak dauzkagula aurrekontuei begira. Eta saiakera berri bat egingo du Euskal Herria bilduk zentzu honetan. Eta horretarako gure proposamena mai gainean dago. Eta gure proposamen horretan, gure proposamen horrek jasotzen ditu agenda politikoaren zentruan dauden gai hoiek guztiak. Ez bat gehiago, ez bat gutxiago. Eta horretan egingo du berriro ere alegina eta kooperazio alegina Euskal Herria bilduk. Herri ikuspegiz etxe bizitzari irtenbidea emateko, zaintze irtenbidea emateko aurrez aurre daukagun kolapso ekologikoari, irtenbidea emateko, gaztei irtenbidea emateko. Euskarak jauzi bat egin dezan, Euskar kulturak jauzi bat egin dezan. Eta baliatu egingo dugu aukera. Empeñatu egingo gera hau baliatzen, zalantzarik ez izan. Como decía, amigos y amigas, es un placer eh, juntarnos y, y estar con la comunidad de Euskal Herria Bildu compartiendo lo bien arraigado de nuestro proyecto político. ¿Cuántos somos? ¿Cuánto tenemos que aportar? ¿Con qué ilusión lo, le, lo hacemos? ¿Qué ilusión le ponemos cada día a eso que tenemos que hacer? Y que, los motivos que tenemos para sentirnos orgullosos y orgullosas. Y tenemos motivos para sentirnos orgullosas porque hemos conseguido, entre otras cosas, centrar el diálogo del debate político y centrarlo en lo realmente importante. Y hoy es innegable y absolutamente compartido que hace falta un cambio en las políticas públicas, como es innegable que este país necesita un nuevo estatus político. En Guipúzcoa, en la dirección señalada, hemos llegado a dos acuerdos importantes en los últimos meses. Acuerdos que, a juicio de Euskal Herria Bildu, son un ejemplo para esta parte de nuestro país. Hemos llegado a acuerdos en fiscalidad, Y hemos llegado a acuerdos sobre el nuevo estatus político basado en el reconocimiento nacional y en la capacidad que tiene que tener este pueblo para poder determinar y elegir las políticas que quiera hacer para mejorar la vida de la gente. Acuerdos que han sido trabajados, labrados a través de la cooperación y del diálogo y lo hemos conseguido. Y ahora tenemos la oportunidad de hacer un nuevo intento también de cara a los presupuestos y la propuesta está encima de la mesa y en la base de la propuesta están esos temas que están en el centro de la agenda política y que nadie pone en duda esos temas que son imprescindibles para mejorar la vida de la gente. esos son los temas que euskal herria bildu plantea para este nuevo tiempo y para esta nueva oportunidad que se abre de cara a los presupuestos. Desde una perspectiva de país tenemos la oportunidad de garantizar el derecho a la vivienda, dignificar los salarios, planificar y publicar los cuidados, abordar la transición energética. Está en nuestras manos y nosotras lo vamos a aprovechar y nosotras nos vamos a empeñar. La UNOC, Euskal Herria, Bilduren y Lugarren Congresuak, Berriak, Ekarri Kodizkigu, Eta complacentziari gabe eta orain arteko bidea ongi aztertuta ikuspegi kritikoz aztertuta jauzi berri bat ematea tokatzen zaigu. Beste leku batean egoteko, beste leku horretatik, beste askoz gauza gehiago egiteko herri honentzat. Herritarren babeserako feminismotik, euskaratik, aukera berdintasunetik, emakume eta gizon libreak izango dituen herri bat erdiesteko. Gurea, Libertatea gurea askatasuna delako egun on